Bero esan nahi duzuena. Porque bada que te la biliko duzuela, así. Ba, segurazki normalidadea ez dalako pues, emakume izanik adibidez sindikalgintzan lan egitea, normalena ez dalako beste emakume batekin egotea sindikalgintzan barruan zaudenean eta bizitza publiko bat duzunean, normalena ez dalako militantzira zure bizitza dedikatea eta era berean ez uko egitea amatasunari. Hombre, gaur egun normalena dena, arazo gutxien, liskar gutxien, gatazka gutxien sortzea dala. Nire ama, pues, kasi gutxi behar izan nuen, esan nionean kakunekin negoela, eta sindikatuan, ba, bueno, zu esaten nire aurrean izan zituztena, eta nire atzen izan zituztenak ez dutela bat eginko beti. Badagoela itxura bat emateko premia edo bai behartze joera bat. Lehenengo erabaki behar duzu, bestek erabaki behar dutena, eta da, bietako nor izango den ama, niretzat aukera berria, paregabea. Osea, sindikatua orduan erabaki zuen nire aukera sexuala oberena zela. Osea, ez zegoen bajarik, ez zegoen ordunaldia guantatzerik, ez, bueno, hori izan oberena. Gustatzen zait, aukerak dugunok arauak apurtzea eta arau horietak alboratuta bizitzea, baina hori ez dauka. Emakume gehienek ez daukate hori egiteko aukera, ez. Beraz hori da, bizkat, aldatu beharrekoa.